Itziar Irijalba naiz, 27 urte ditut eta akuakulturako goi zikloa egin nuen Mutrikun. Orain dela 2 urte bukatu nuen eta orain lanean ari naiz zikloari esker. Uretako animalien eta landaren hazkuntzari buruz da zikloa. Itsas-zientzietan lizentziatua naiz eta zikloa ezagutzen nuen interesgarria iruditzen zitzaidan nire formakuntzagatik. Ikusi nuen praktika batzuk lortzeko bide bakarra zela. Zikloari esker praktika batzuk izan ditut, Leonardo programarekin. Esperientzia horrek balio izan dit gero lana aurkitzeko momentuan. Praktikak initun Frantzian landetan, agronomia investigazioko institutoan, amuarrainen hazkuntza egiten, eta investigazioko gai batzutan laguntzen. Zikloan neskak eta mutila gutxi gora bera erdi bana ginen. Eta lantokian neska gehiago gaude, baina nire zikloa dutenak ni bakarrik. Ikastetxeko irakasleekin kontaktuan jarraitzen dut. Orain lanean ari naizen enpresa ikastetxeari esker ezagutu nuen. Laneko arazoren bat edo dudaren bat izango banu ikastetxera joko nuke bai. Eta ziur nago prest egongo zirela laguntzeko. Lanbide heziketa ikasketa praktikoagoa. Praktika gehiago dituzu bai klaseetan eta gero 3 hilabete dituzu enpresa batean praktikak egiteko. Orduan osoagoa da formakuntzan nire ustez. Lanbide heziketak niri eman didana esperientzia izan da, lan esperientzia. Batxillerren izan da ez badaukazu oso argi karrera batekin nahi dezula, ni ziklo batekin hasiko nintzateke. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.